Balantza hori ni bakat eta zaindu iten dut. Baina egia da, errezeta asko dare, sartu inbiar di josu gurina hori. Naita nahi ez, bestela ez datetzen. Ta orduan da, jan behar duna, jakin inbiar du, noiz jan behar duen hori. Eta ze kantitate. Adibidez, brownilla da txokolate, frutoseko askotan, gurina asko, arrautza, azukre, kalorikoa tope. Ta orduan zin behar dezu, busketa txikigo, hoi ez da, bazkaldo ondoren jateko, gozaltzeko, mendira juten basea, hartzen dituzu barritas energetikas, babaka zau braun puska bat hartzia mendira juteko. Ez eizu okurritzen bazkaldu ondoren barritas energetikas hartzia? Bada berdina. Da, jaten duna, jakin inbiar du, noiz jan behar du, zenbat. Eta jan ondoren zein behar du, nola da zure bizitza modua.